Gernikako batzarretxean, abuztuaren 20an, tiketin sistema berria jarri zuten martxan, irailaren 15 bitartean, 8.458 bisitari izan dira Gernika Lumoko batzarretxean esan bezala. Gogoratu, eguneko edukiera 154 lagunekoa dela, udan egun gehienetan kopuru hau bete eginda. 183 Euskal Herritik kanpo etorritakoak izan dira, beste autonomia erkidegoetatik 5.923 lagun etorri dira, eta atzerritik 1.126 bisitari. Beste, erkidegoetatik etorritakoak kontutan izan da, Kataluniarrak, Madrildarrak eta Valentziarrak dira nagusi. Atzerritik, Frantzia, Alemania eta Estatu Batuetatik etorri dira bisitariak. Bisitariek gehienez, 45 minutu dituzte bisita egiteko, orduko gehieneko edukiera 22 lagunekoa da eta norantza bakarrean. Beraz, datu honak Gernikako batzarretxeak erakutsi dituenak.